zutabetan baduzue irakurtzitako banka puntu horretaraino iritsi baitzen ura. Kalteak benetan garrantzitsuak izan ziren, bai instalazioetan eta baita mediatekan ere. 40.000 erreferentzietatik 17.000 galdu ziren. Baina uholdeak ez zuen aurretik eraman artelekun dauden artista eta langileen ilusioa eta ez da Foru Aldundiarena ere. Uholdeak sortutako zalantza-magun horiek atzean utzi ditugu eta zorionez gaur arteleku bizirik eta martxan dagoela aldarrikatu nahi dugu. Bizirik, martxan eta indartsu dagoela esan dezakegu hortzen. Gipuzkoako Foru Aldundiak euskal artisten sorkuntza sustatzeko egiten duen apustuaren adierazle da arteleku. Eta apustu hori berresten dugu. Garbiketa eta konpoketa lanak egin ditugu, urte amaiera bitarteko programazioa ere itxia eta abian da, eta jadanik artistak bertan artelekun lanean gabiltza. Aldundiak egindako balorazio ekonomikoaren arabera, 1,8 milioi euroko kalteak eduki ditu arteleku. Aseguru konsortzioarekin oraindik adostu beharreko zifra da hori, eta denbora eramango du, baina 40.000 eurotako aurrerapena jaso dugu, eta horrekin artelekuko instalazioak berriro ere martxan jarri dira eta lan egiteko baldintza minimoa lortu dira. Mediatekari dagokionez, identifikazio eta balorazio lanak egin dira, eta hasi gara galdutako erreferentzia horiek berreskuratzen. Bai erosketa bidez, bai eskaera bidez. Uztailean, Gordaion dauden salbatu ziren erreferentzia horiek artelekura ekarriko dira eta irailerako hemengo mediateka irekitzea espero du. Arteleku bizirik dagoela aldarrikatzeko bertako artistek ate ireki jardunaldiak eta hainbat ekintza antolatu dituzte egun hauetarako. Beraiena izan da iniziatiba, bertako artistak egin dituzte proposamenak, eta hori artelekuren biziaren adierazle da. Hori eta batez ere artelekuko programazioa. Programazioa baita artelekuko bizkarrizuna. Diputazioaren esker ona adierazi nahi dizkizuegu arteleku berreskuratzeko buru belarri lanean jardun duten guztiei. Beraien kemen eta ilusiorik gabe, benetan oso zaila litzatekelako berriro ere hau martxan ipintzea. Bihotzez, mila esker. En noviembre del año pasado, las inundaciones se llevaron por delante toda esta planta baja de arteleku. Detallará lo más significativo de la programación que tenéis en los demás. Bueno, egun guztioi, nire naiz asko luzatuko programazioa dosierrea dezutelako, baina Gipuzkoa gauza azpimarratu nahi dituzte. Lehenik azpimarratu nahi duke ibilbide luzea izan duten Audiolab Mugatxoan eta Irudia Mugimenduan laborategia proiektuak bultzatzen jarraitzen dugula. Audiolabek 10 urte betetzen ditu aurten da programazioa, tailer, topaketa, konferentziak, kontzertu, argitalpen eta proiektu digitaletan oinarrituko da. Beti bezala, interesa mundu akademikotik arreta gutxi izandako gaietan jarriko du. Adibidez, musikaren esanahi politiko eta sozialak edo musika kontzeptuak. Mugatxoan proiektuak aldiz, hauten egingo dituen jarduerak espezializu proiektuaren testuinguruan kokatuko dira. Proiektu Europa honetan, Paris, Belgrado, Madrid, Estocolmo eta Istanbuleko zentroek hartzen dute parte. Irudia Mugimenduan laborategiaren inguruan azpimarratuko nuke pasaren astean egin zen Develop izeneko tailerra. Arteleku koordinatutako tailer horretan, sarean eta aldi berean egin zuten lan Saudi Arabia, Kalifornia, Kanada eta Kolumbiako hainbat ikus-entzuneko zentro. Eta amaitzeko jakizue grafika tailer zerbitzua mantentzen dugula, JOS kolektiboarekin egiten dugun elkarlana mantentzen dugula modaren inguruko irudi eta argazki tailerrak egiteko, eta Galtzagorri elkartearekin marrazioak proiektuarekin ere aurrera jarraitzen dugula. Decía en primer lugar, quiero destacar que seguimos impulsando los programas